Partitzen on, txorinetarrok, gaur programa hastiar daukagu notizion batekin. Zeba? Zein? Patrizia Viteliren denboraldiko lehenengo aragibolak. Kofta ez da bola bat? Bolatxo. Kofta dira holan luzenga di, Bola berzioa induzu zurea? Baina lehenengo itxen dozu bola, gero lusatu. Bola luzenga bada. Baina brotxeta esartu... Bueno, bole. Aragi bola bada. Azken finean, Jo. hamburguesa bat deba ize daba. Aragi bola zapala. Eso dira, ez du nahi, aragi bola berri ez du nahi. Hamburguesa. Zarata gutxi haukin behin zeike mutil. Bueno, energiakin ikusten zaitxut, beraz utziko zuri hitza, zein biozu. Baina, ez jo, Nik ez, azaldo, ordan bolak, nik ensalatxo bat. Liejako entzala ekarriz, bai, Belgik aldera joan, eta hango, ensaladan, klasiko dan ensalatxo bat, nun, lekak eta horrendik eparatzean badauzko ondan, lekak sartuko izkiot, proteina sartuko diot, danetik izango den olako ensala potente. Originala be bai, ez? Bueno, hango guretzako bai. Hori da, behintzat Euskal Rixan bada originala, bai kofta eta bai liejako entzalada, aurkoan original etorri gara, eta exotiko, beraz, bidaiatuko errezeta honekin, hola xedoia. Lehengo tzatziki saltzarako lusokerra zuritxu eta birrindu. Gatza bota eta 10 minutuan irastontzi baten ura aska esan utziko. Gero jogurtakin, berakatzatal txikituakin eta limoi zukuakin nahaziko. Menda apurtxo bat bota, oliba olixua eta gatza gustura bebai eta gorde. Bitxartian ogisa esnetan busti, aragisa ogisakin nahazi, eta bertan tipula eta berakatza txikituko ditugu espezekin batera nahaziz. Eskuekin ore hartu, lehenengo bolak egin, gero bola horreik apurtxo bat saltxitxa forma emon, eta brotxetan sartu. Brotxetak oliba horiakin margotu, plantxan kozinatu, eta gero entzalada batekin zerbitzatuko, letxuga, tomatia, olibak, lusokerra eta feta gaztakin. Beraz, entxalada greziar baten gau, eta naiz eta koftak bebai grezian jaten dien, geixau ezagutzen die herrialde arabiarretan eda. Baina, alatabe, denbora eramango dozkunez, hasiko gara tzatziki saltza bat eitzen. Tzatziki saltzak, indogu behin baino geixautan itxen da lusokerrakin, jogurta, mendapurtxo bat, berakatza, limoia, oliba, baina nahi duguna da honek urdana askatzea. Beraz, gero lako traputxo batekin, engotzagoelan ura kendu, baina momentuz hor utziko 10-15 minutuan, beste dana itxen dugun bitartian, ura askatzeko. Bertan, aldain, lusokerra azalakin edo azalbarik. Nik entzekuan az, baina oitxura kontua die. Espauzuek entzen ondo garbitxu, eta listo. Egia esan, tzatziki egiteko, ez dakite azalakin egiten, nik ensala jaten duan etxean xerrada moztuta, ensala jaten du azalda guzti, baina tzatziki egin izan dudanean beti kendu egin izan diot. Hala ere birrinduta nik uste berdin balioko ligukela, Bai, nik uste baiet. Nik ikusi izan dute ilun hau dara. Bai. Eta ikusi duzu baitu honek azala jarriotza. Bueno, kofta, kofte, kefta edo kufte. Berez, esan dakoa, aragi xeatuarekin egiten dan errezeta bada, eta normalean, errezeta tradizionalean, arkume aragia erabili beharko litzaket. Naiz eta gaur egun, erlijio kultura ezberdinetara moldatu dan, eta, ikusi alde ditugu, behi xeatua, txerrikia ere bai, oiaskoarenak, eta Grezian batez ere egiten dute barazkiekin eta arraiarekin ere egiten dituzte. Forma, esan dakoa, bolako broxeta luzenga batean joaten dana, eta garrantzitsua da, aragia oso xeatua 3 aldiz eskatzen dute birrintzeko zehatzaietik pasatzeko aragia errezeta egiteko. Herrialde arabiarretatik Indiaraino gutxi goraera jaten dan errezeta bada, eta esanguratsuenetako bat bada hor, eta hor famatua oso daira horkoak nola da, Egipton ere asko jaten dan errezeta bada, eta, etxian eitea bako zuena, baina esan dakoa, forma, aragi bola forma nahi bat zue emaio zue, hor aldatzen dana, guk hemen botako genizkion espeziak, eta bataz ere beraie botatzen dizkiotenak. Eta hori bai, egiten baduzue arkume aragiarekin, ez dauka zer ikusirik. Guk hemen egin genuen hau arkume aragiarekin egin duen errezeta tradizionala honena, musakarena. Eta, ostra, gu ez gaudu dituta.
Egia potentia dala. Oso potentia da, eta da... Gaina batzutan, nik arkumiolan xeatu eta aurkitzeko, joaten esolek, ekialde urbileko janaisa eta saltzen da bien, hola narategi halal eta honetarikoa, eta hori izta arkumio hori, ardixa, Hombre, bere urtetxuak bauzkan. Bueno, arkumeak, eta arkumeo moduan guk Jordania ikusi genituen, arategietan zintzilik ikusten zen nituen, eta tamaino aratek esaten zen, arkumea hori... ez dakit, hemen zer vitamina ematen dizketena arkumei, baina esne arkumea argi eta garbi ez da, hola? Eta larrean desente igarotako arkumea izango zen. Eta hori zaporian pila bat igertzen da, azkenian zigor. Hemen txebeitxu zuritu dut, eta bueno, birrindu dut, hemen ez dakit ikusiko dan, baina tantaka batzuk erori die, eta intentzioa gehiago usten badugu, gehiago jausiko da, baina alatabe gero, zapalduko golako traputxoen batekin, azkenen, saltzarako interesatzen gaku, saltza krematxua izatia, eta ez likidoa horregatik, ura aldan einean kendu. Beraz, hau, itxoiten, gatza. Bai, gatza botatzen bai oso, erreztu egiten diola, ateratzea, ez? Hori da, azken alberginia eta egiten ditugunen, gazpixka botatzen diozue, eta gatza bakizu badauka, ez? Ura ateratzeko, erreztasun hori, horrekin, atarengo genioke lehenago. Gero beste aurre pausotxo bat. Bota. Ogia, esnetan bustitzea. Azkenean, ezagotzu, hau, aragibola moduko bat dela, eta azkenean erreztabe bai, hortik joango da, eta aragibolatan bakitzue. Osondo. Esnetan bustitzea. Jogur greziarra erabiliko du, bitele? Noski baiet. Horre esan, gaur egun hemen saltzen dituzten jogur greziarra bakizu. Ez direla greziarrak, hor puristek ero esango luketen moduan, oberena da, hemengo jogur natural on bat hartu, eta hor, holako irestontzi trapudun batean gau guztia utzi, bere zuku guztia, gure luzokerrak egingo duen moduan, utzi erortzen da, gero, areta krematxo geratuko zan, ez? Horrekin iten dana. Bestela, saltza, gaur egun, moda, ez dakit, olako saltzak modan jarri dira. Nik horatzen naiz, garai batean oindala, urte batzu dauzkagunok, haragi honari saltza botatzea pekatu bazan. Haragi honak saltzarik ez du behar. Asko jota, olako azpizu matiero, aldamenean, olako Roquefort gazta bat, piper beltz berde saltza bat. Asko jota, Roquefort gazta bebai, kentzeotzan... horregatik bai, nietzako beti izan da pekatu bat. Ero, gixatuan bazan, olako saltza espainiar bat, oportoa saltza bat aldamenean, olako zerbait. Baina gero pixkanaka, hasi ziren sartzen, ketxupa, barbakoa saltza... Ketxupa, horrek emontu estamen bat, nire. Ja, baina jente bati espadiozu hori jartzen, ez zai gustatzen, eta gaur egun... Tanik, aldotu lertu, hamburguesa bat ketxupakin jatia, oitxuria bat da, baina ez dut pentsetan nola azpizun bat jendeak ketxupakin hartuko dauenik, ez? Uste duguna baino gehiago. Pentsatzi haurat. Uste duguna baino gehiago, baina, gaur egun pati, hori aipatu izan du hemen behi baino gehiago. Eiken dituzten, jatetxe elegante da eiken dituzten, hamburguesa berezi hauek, txuletan aragiarekin egin da, eta ez dakizer, oiei, 1000 saltza botate iskiote gainetik, eta holako hamburguesa batek, berez, nik nahi duena da, aragi horren saborea, ez, daztatzea, eta botatzen maizkio, ketxupa. Gero, ziape pixka bat gainetik. Gero, gaur egun txatzikia modan jarri dela, baita, txatziki pixka tolako saltza bat aldamenian jartzen dugula, bustitzen dugula, nire no esaten txarra dagonik. Baina argita garbi dago, aragi on horren zaporea ez dugula berdin daztatuko izango da, kombinazio bikaina alegian batzuntako eta bestatzutako pena bat aragi on bat izkutatzeko ero modua, ez? Eta batzuntako ondo, erosiko daue aragisa, igual, ez da inona, eta inbeste estaliko daue, nun, jendeak esango dau. Ze nik baukat hamburguesa bat asko gustatzen jatena, leku batekua, eta aragisak, bakarrik jaten bozu aragisak ez dago ezebe balio. Baina gero sartzeotzi hau, Errioxako alegria, riojana, hau, pikantia dana. Gero sartzeotzie, kabraleseko gazta, potentia orduan, aragisa naiz eta, letxuga osto bajarri, badana jango zua, ez da zaporia aragisa nahi gertzen. Gu jatetxe, menu jatetxe batean lan iten nuenik, eta hor, prestaten denuen, arraia berdela, ez da, izer zan, olio errearekin, ez da, olio errea hemen beti, eta batez ere Gipuzkoan ikena, ospin pixkatekin, limoi pixkat, eta ero, baratxuriakin eta olioa gaineti botata, ez? Etorri zan, arabiarra zan bera, nizukaldaria naiz, eta arraia hau txarra dago, ez, arraia, gaur ekarri dute goizuean, freskoa dago, limoia bota diozue, eta gure herrialdean zerbait limoia botatzen badiogu, erospina botatzen badiogu, da
arrai hori ez dagoelako ona, eta estaltzeko da, nik esan, bueno, bai, hori egia da, baina lehenko eta behin zukadaria bazara, arrai horren aragian testuran nabaritu behar duzu, hori fina, ona zegoela, eta freskoa dala. Ez zaizu arrai zar bat danean, mamurtu egiten da bera, dastatu baina honek. Eta naiz eta limoia bera... Eta trinkoa zegoen. Hori da, eta naiz eta limoia bota zuk bakitzu. Bueno, hartu eta, arek, eta nik esan nion urrertzen dizut, esaten duzuna, baina ez hemengo saltza bat, eta aina hori berara, deitzen zaio gehiago bat, eta izaten da, olako, arraiaren gainean, labean, ero parrillan, ero plantxanin ondoren, hartu, ospina o zitrikon bat gainetik botatzen dugu, eta ero baratxuriak erreta, olio bero-beroa gainetik bota, eta horrela egiten da, eta txarra aldago galdetu nion, ez gozoa da, baina guk gure, beti, zerbait botatzen baino, estaltzeko dala, ez da. Hemen, jogurrakin badauzka bitu beste saltza batzuk, nik batzuk enituela ezautzen, dago bat, kimutxi saltza. Kimutxi, nik kimutxi ez dut entzun. Kimutxi saltza omen da, holako esnekiak, beste hauek, badaude, bi jogurrakin, badaude, soja saltza botaten badiozu, eta hola, olio pixkat eta limoiakin, alde batera batekin dugu, baina kimutxi egiten da, holako gazta fresko batekin, esan dezagun burko zerakoa, orduan da, saltza bat, pixkat lodiagoa, eta horri, gero, arrautza, soja saltza, ura, eta kimutxi saltza botatzen zaio. Behiratu, eta ez dut kimutxi saltza, baina hortik aurkitu duanez, bota egiten dizu. Norbaitek interesa nahi badu jartzen badu, bilatzailean sartu, kimutxi saltza zer da, eta, aragi batentzako saltza bat egin dezakezu berarekin. Nik legunien egin hauen jogurtakin olan entzalada bat, ontxe udan guk pasta entzaladak pila bajate ditugu, eta egin hauen jogurta, nahasi, pesto saltza batekin, lauko jarakada pesto saltza eta 2 edo 3 jarakada jogur natural. Eta orduan dauka, pestoak bauka limoia edo ospinan puntu hori, bauka olio pila bat, eta belarrak eta frituleroak, eta gero jogurrak krematasunen mototza. Hori, pasta batekin hori nahasisa. Daukotzun osagaiekin, primeran benetan. Hemen aragia eta tipula. Hau, izaten bazien, gure aragibolak. Eingoen, nire behintzak usaten jat, tipula erregostia, apurtxo bat. Igual, hainbeste tipula enotzan botako, potako notzan erdixa, eta erregosia apurtxo bat. Baina honek zuzenian, honek koftak eta izaten diezu ze, freskoa. Gero eta gehiago, lehen nik kipula erregosia sartzen nion, baina orain, kipula gordina sartzen diot. Ondo txikituta, baina beste zapmurta basun bat ematen dira bitale. Nire neuri gustatzen zaite, guztu eta ez dago ezer idatzea. Hori da, eta gero espeziak sartuko ditugu, ditxaukau oreganoa, piperautza, eta kuminoa. Azkenian, bada errezeta exotikoa, eta hori, agusapaian, igerri. Eta gero, berakatza nik hori bai, botakotzatela gordin, baina ondo txikituta birrintzaileakin, eta sartuko zat bi. Gero beste bi utziko, zatzikirako. Zatzikirako, beraz, lehenengo zitazuk ez, baina gero emaztian gana joaten bazade edo, musu bat emotera, gaur jakin berakatza apori aukiko da. Bueno, ero luzokerra, eta dagoeneko luzokerra bada hitz bat, urtatzu bada maskiu berarekin, eta ni goratzen naiz, txorienen hasi nizenean hasieran, gauza pila bati nola deitzen dio, bere erderazko asepziotik, eta gaur egun, nik uste dut, olakoak barneatu ditugu, ez? Pepinoa, luzokerra, eta kuiatxoa, olakoak sartu ditugu, eta hitz batzuk, horietako batzuk, badira hitz lotura bat, ez? Eta, esatezu, honek, zerekusia badauka, ez? Luzokerra, luzea eta okerra. Okerra alda, hori nahiko zuzena da. Baina izaten dira okerra, batean bat okerra aurkizu, ez zirazu naztu, okerra izan behar da, horiek aurkitu dituzu, zuzenenak ekarri dituzu, luzokerra, luzea eta okerra, euskara esateu. Barkatu. Beste badaukagu, eskuila zer da? Hortza garbitzekoa, komuneko eskuila. Komuneko eskuila bada garbitzekoa. Bai, baina gero... Nik garbitzekoa ez dut eskuila ditzen. Eskuila da. Agila garbitzekoa, hortzetako eskuila, baina hor eskuila. Eskuila horti dator, eskobila. Agian, ze badaude hitz batzuk, erderazko jator, pixkanak hartu direnak, baina hor... Eta gero ja zentzua daugienak. Eta gero lameratu dienak. Gero beste badaukat. Txirikorda. Txirikorda zer den txirikordak? Trentzia. Hartu, 3-4 sorta hile hartu, eta pinpan, txirikorda. Esan izan berko 3 korda. 3 ero 4 korda.
lau kordea hartu, eta timan lotute. Irukin errexagoa, bikin behin leike. Bai, baina zati txiri. Ba, ez da hit. Nundi dator, ba. Ba, ez dakit, hor txori deitzen zaio, tupeari, ero koletai, baina txorikorra izan beharko zen, ez dakit, baina hor nik aldera botatzen diet Euskal Zainiako urrengo urtean birritan batzen dira. Gaina, bakiku txorien ikusten da bera, berez? Bai. Mesez, argitxu hau, Aurten, sartu dituzten, holan, hitz berri gehienak sukaldaritzarekin lotura dauzkatenak izan dira, hor, ikusten dutelako da, hola, zegoela utzune bat, eta, sartu dituzten. Eta gero, sakotea baduka zentzua, sakotea bada azkenean, hemen ingen sakotea, ez? Nik txori ezagutu nagoen, Bai, bada, hemen, joaten zarenen hortik, jateko eramaten duzun apur hori, baina sakoan eramaten dana, sakotea izan da hori, ez? Sakuan dara masuna. Ez dakit, horre usten dugu, kontua da, hori, sarrera berri pila bat egon direla, aurten 785 forma sartu dira, horietatik 513 sarrerak izan dira, 189 azpi sarrerak, eta gero, 83 ohiko lexiko, ez? Hor, euskeraz, nik uste dut, jendiak, zenba dau, hor daude, oin bertan daude, euskal alfabetu batek, dauzka, 3.000 eta 4.000 hitz bitarte, baina 1.000 hitzekin eguna pasatzen dugula. Ba, ezkenen, behitu, nik ikasi naben unibertsitatean txinua, hizkuntza, txinatarra, eta hor badau metodo lan berritzaile bat, non erakuste dut zuen, hori ba, ez dut zuen hizkuntza dana erakusten, baina erakuste dut zuen, ez dakit 1.200 hitz edo olako zer edo 800, eta teknika bat horreikin ja, egunerokotasunean aldozula berbain. Idatzi ez? Ja, baina berbain, behintzat, apurtxo bat bai. Eta hementxe, baukau, aragisa, dana hasi dugu, lehenko osagaiekin, eta hementxe ikuste duzue, zen, ura, joan dan askatzen, hementxe, geixau askatuko dau. Ze hemen sartuko, ondo zapalduko, eta ontsa askatuko dau. Sobera daukan guztia, ez? Hori da, eta hori hasiko gara nahazten, jogurtakin, datzatzikia dauzkan, beste osagaiekin. Eta hau aragisekin, baina... beste lagunan, ogitartean, Grezian eta joaten zarenean, han ogixan artean zerbitzatzen da. Oso ondo. Esan dugu, euskerak gaur egun dauzkal, 80.000 hitz baino gehiago. Bai? Baina 3.000-4.000-akin edozen moldatzen gara. Normalean horre dakizkigula, Zema daude gaur egun entzuten dituzun pila bat, eta ez dut, zer da hau? Eta ez euskeraz bakarrik, nik erderaz, ostiko batzuk emate izkiotiztegiari, erderako baina ala ere pila bat idea igezerz, eta hori. Eta perfectamente bizi alzarela, horrekin. Batzuk 1000-ekin moldatzen dira egunean. Baita gutxia ere, bai, ez dakit. Batzuk, nera bi izaten bazara, xin maz. Horre, nik uste dut, eta horiek pixkanak sartzen jongo direla, ez? Gaur egon badaude spoiler, topless, reggaeton sartu, segati sartu. Topless? Reggaeton segati sartu dute, mingaina koska indiat eta ana. Reggaeton espada sartzen iztegian desartu iten da. Ez da desartuko, jarraitu modu. Zigor, nire zein reggaetoian kontua, mesedez, Niri asko gozatan gara reggaetoia. Bai, niri zai gustatzen bat ere, eta gaina baina zuten dudanean, olako euskeraz baita ere, esaten dut, zein godio, Haupa, kai. Zuretzako. Nik ez dut entzuko reggaetoia, sentitzen dut. Galdetuko tzau, barikun baten, ia zein dan bere errezeta gustokuna, eta ekarriko bitartean, zatzikia. Eta bitartean nik reggaetoia eta zuk zentzuten dozu. Zuk zentzuten dozu? Nik, rock and roll. Nik, normalean, burrundadi. Ni haiek esango lakoen modu... are bebardin esango zaren gutaz, gure etxian, lokartu gara, beti entzun izan dugu, Mikel Laboa, Benito Lertxundi, olako danak entzun dugu, euskal kantautore guztiak izan ditu gure kasetetan, eta gu, nik horatzen naiz nire lehenengo rock diskoa, eta niretzako ja izan zen, munduko punkiena naiz, itoiz izan zen. Orduan, pentsa, hortatik, nire lehenguzuak lehioak irikizizkian, eta gratu zidan bat, non zegoen, La Polla, Sex Pistols, Cicatriz, eta Eskorbuto, eta nire jazta. Nire ja besterik ez dut behar. Lehen kaskorik eta esan egoten. Entzute esan. Eta gainera, anaiak goian itxezan lo,
nik behian eta nire arrebak han bestaldian. Kaseta zegoen nire onduan, ni manejatzen naben. Ta gauen loileko ni nintzen arduraduna buelta emateko kasetai norbait ez basan lokartu. Edo hori, ni banean, eta plak. Nik eskontzan eskorbuto jarri nagoen, baina musikakin pasatzen dana, nik pentsatzen dago da, reggaetoian kontra eitxiana pentsatzen gatela aputxo bat txorra da. Ze musika dana ona da, badau rap ona, reggaetoi ona, salsa ona, rock and roll ona, punk ona, musika hoi ona, eta dau txarra bebai. Eta nik uste dut genero danatan pasatzen dala. Eta hori, reggaetoi ona, hori nahi dut esan, joaten ma naiz olako aplikazio batera eta hori, zer dau, zientzia fikzioaren ataldean? Olako ematen, hande gongo da, ez dut, ni sartzen naiz hor, eta ez dut aurkitzen, ni biltzen naizen tokietan, ez dago inon. Lagun batek ezagozta aurtengo Bilboko jaisetan. Txosnatan, ikusi zaitxula reggaetoia dantzaten. Niri ez. Lurreraino. Ez. Ipurdi xamuitzen. Ez. Tuerkina itxen. Ez. Petxo, hola, diskoteketakoa eta hola neina izan dizut, holako hori bai, onartzen dut, bai, reggaetoiarekin sentitzen dut. Bueno, ala jentea bakoitzak entzuteko nahi duena. Mesedez, ez da nahi behar, zer da? Berdizai, bizikletan gauzenean, mendian gaudenean, kanpinean gaudenean, hartuta mundu guztiantzako zuen musika banatu. Naiz eta rock and rolla izan, ez eskerrik asko, bakoitzak berea entzun dezala, eta ez joaten hor, holako horrek gaur egun modan doden altaboz txiki horiekin, ze txikia dira, baina potentzia badukate. Zarata hundixa izan dago. Eta denentzako, eta niri horri da, ez aidana ondo iruditzen. Eta zeme, esaten dut, hori da, edukazio txarrekoa. Entzutean nahi dutela berri? Bueno, han, kasetean, suabe, ero kaskotan, baina bestak ez dugu zetan hori entzun behar, nahiz eta nire gustuko musika izan, Bai. Azkenean da, hori, errespetatzia da, batzuk metruan da egoten dire, bai, danontzako irratisa entzuten. Bueno, hemen tzatzikia prest, ikusten dozue, krematxo dauela, eta gero zerbitzatuko dugu, olako katidutxo baten, edo lan apainduko, baina jarri dezagun gure aragibola luzengekin. Plantxan ingo ditxugu, azkenean intentzia da brotxetetan sartzea, eta olako haundi bat bigauen, berez, hau hasiko gara, jarten, plantxan, vale. Hori da, eta gero, holaxe joango da. Lehenengo, esan dutzut, aragibolak, aputxo bat igual, haundi xauak. Bai, nik ikusi izan ditu hor daukat, liburu bat eta da, holan, luzenga, hori ja, bueno, no esaten broxetaren guztia hartuta, baina niko luzeak. Eta jarten di, igual, batzuk jarte dituzte bat holan luzia. Alderik alde, nik ikusi izan, eta gero hartuta, hogita artean ero hartuta, atera eta holan jaten. Gero lako pita hogietan, baina, nik jarriko ditut bi edo hiru broxetan arabera. Eta hau gero, olixua hemen bota biharrian, enguna da, olixua hemen txemargotu. Igurtzingo ikusu ez? Hori da. Eta hau, txingarretan izaten bada, igual hobe, edo sapore holan goxua baukiko dau. Tradizioz behintzat, koftak, esan dugu azkenean izen ugari daukiela. Kofte, kefta edo kufte. Hori da, pila bat daukiela, eta, originalak hori txingarretan diela, baina oso ondo. Plantxanengo itxugu. Hori, esan dugu, aldene aipatu duana, berezia dana hauetan da, bi hiru aldiz zehatuta jutea, eta esan gaur egun jende askok, erosten ditu, aragi xeatu hauek, supermerkatutan ero, bandejan doiazenak, eta horretan, badakizue, beti gehigarriak eramaten dituztela. Eta ez da bakarrik denbora gehiago mantentzeko, baizik eta almidoiak, azukreak, eta horrelakoak gehitzen zaizkie. Aragi xeatua, oberena ero osasuntxuena, arategira joan, eta eskatu zuk nahi duzun. Aragi busketa hartu eta tak pikatuta. Hor, harakinan galdera normalean zein izanaten da, behin ero bi aldiz pasatuta. Hori da. Eta hor, badaude, nik hori beti izan dut, eta ni normalean banaiz behin pasatuta, ez agotearrenan, ez dakit, dauka nire teoria da, hor, zuloak berdina dira. Zuk bi aldiz pasatzen baduzu hori, teorian zulo berdinetik pasatu behar da. Ez da gehiago txikituko. Egia da, pasatzen doanean hor, barruan dozken kutxilletatik, eta hor pixkat agian txikituko dela, askoz gehiago espentsa nabarituko dela pila bat. Baina hor badago, harakinen batek esaten du, ni esan zidan, hor badago teoria bat, zuk bi hiru aldiz pasatzen baduzu horrek azkenean, hor marroskadura badago, marroskadurak, frikzioak, beroa ematen du. Epeldu iten du. Orduan, hori egiten duena da, proteinak ez pixkat, ez dugu esango kozinatu egiten dituztela, baina bai egiten diola hor beroak egiten dio. Hor, esaten dute, puristek, ero lehen aipatu duzu, nola da,
saltza berdean da horrena? Pestoa. Pestoa esaten dute, egin behar dela motrailuan eta hartu eta pixkanaka edotzen. Sartzen badugu irabiagailuak temperatura ematen dio. Zuek zerbait izan zazue denbora irabiatzen, joan gehitzen, epeldu iten da. Ontzia epeldu iten da, ez? Eta hori albakantzako ez dela ona. Albaka hori oxidatu iten dela beroarekin. Orduan, hobena motrailuan eikia dela. Honekin, antzeko zerbait, esate dute, espesatu, 2 hiru aldiz pasatzearen hau, temperatura basuan egin da eraman zuenik haragi hori, baina batzuk esate dute, hor, zehatzen da, txerria gainera, kiribildu egiten da, haragia gogortu egiten da, eta hor, bai koipea geratuko dela agian txikituago eta banatuago, baina haragia xeatuago, eta eurek, hori, ni harakin batan badago, harategi bat oso ondo dagoena, Durangon, eta arabiarra dira beraiek, eta esaten duzute, 2 hiru aldiz pasatuko dizut, eta, bingoakin nikoa da, nik gara juten ez bakarrik arkume xeatua lortzen. Ze zuen arategian, arkume xeatua garaiz eskatu diozue harakinai. Enkarguz. Bai, enkarguz, ze egunean bertan eiteak suposatzen diena da, gero makina garbitu inbar dutela erabat. Orduan, horretako, hobena, egun batetik bestera eskatu, biharko eretzirako, arkume haragi xeatua nahi dut, nahi dut errezeta original hau benetan dana, ez? Orduan, eskatu jozue lehenago egin daukiteko. Oso ondo, esan dakoa, olixua. Hemen, zartaginean edo plantxan bota biharrean, eskutara, edo, olako katilutxo baten, eta gero broxa batekin margotu. Baita. Hori da, edo sprayan edo. Sprayan, eta honek, kosina oingo ditugu. Etorten da, hau teknologia bat ez dakita asmatuko da bien, usainak etxera... ezberdina da. Ez usainak etxera heltzeko, baina ikusgarrixa da. Beraz, hona imango zau, bueltak eta... Eta hasiko gara, entzaladat, prestatzen entzaladat, greziar bat, nik uste dut honekin ondo doiana, baina, grezian kalamata olibak dituzte. Zer daukatela? Kalamatak. Zer de kalamatak? Hango varietate bat, holan olibak. Kalamata olibak. Kalamata olibak, varietate bat, holan baltzak, txikitsuak eta gazixak oso nadienak. Eta hemen, itxuna ez aurkitzu, egungo diolako denda espezializatu baten edo interneten ziur, baina, nik dendan aurkitzu nitxunak, honek gordalak. Azur bari da, honek... Eta gordalitzea nondik ete dator? Nondik ete dator, ez da? A ver, guazen? Igual potolotxu edilako. Euskaraz itzeguliko gordal oliba potortuak Oliba potoluak? Bai, hombre, gure txian hola ditugu den. Haundiak, Hori da. Hasiko gara bueltatxuak ematen, honek lehen hau jarri itxut. Eta ia danak ematen dien batera, baina bestela, eskuekin lagundu. Eta hola xe. Hemen esan dago, arkumean hain genduenean, hemen 2 hiru aldiz erabile du arkume xetua, eta bietan, txorien ez dakit, eta gizuen, inoiz Miramonen izan zareten, baina txorien dago, Miramondik, zebat ekipo, 150 metro, 200, holakon bat. Handi dagoeneko esan dute, zeko sinatu zuek gaurtxa, aizea, segun nora jundan, Hernani aldera juten bada, Hernanin agian usainduko dute, baina benetan usai potentea daukala. Usaina bada, niri gereziaren entzalada gustatzen jatolan laukitxotan mostia, gero letxuga holan fin mostia, eta gaza holan daukagu. Hala ere, Patri, Europatik eta ez da izu bidea etenzunen. Hemengo gure letxuga bezalakoa ez da inon, beste batabia letxuga mota hori baina hori beste dau asto belarria moduko ditzen dana eta ataratzen dut zuenian ensalada mixta bat daulako poltzako asto berdiekin hori danetako gaur egun poltzakoan nik uste du Patri ia toki gehienetan orain jarretuko dute toki batzuetan ensalada baina hor ere betikoa badago kalidadezkoa erostea, baina holan prestatuak toki askotan erabiltzen dira. Gainera batu badukia izena, gurmeta. Gurmet entzalada. Gurmet entzalada. Hola ditzen dute? Hola ditzen. Guk gurmet entzalada, bebai baukau hemendik, baina hau benetazkoa, utzi duzue prestatzen, honek ez dauka misteria hondirik, dana laukitan mostia, eta hau kosinatzen bukatzea, beraz, segitxuen etorriko gara gure plater kombinatuakin.
kosta suabixau, menda astu jatela. Zatzikiak naiz eta menda ez eraman, bai, ona ataraten da. Ederre esaten diozu, ba. Ni errezeta bakoitzean 2 osagai jazte zizketeta. Hori tipiko izaten da, eta die, zuzeneko gauzak, azkenian. Bai. Eta, listo. Vale, eta hor nola aurkeztuko dugu? Beitu platetxo baten, izango bazan bezala, olako plater kombinatu bat. Vale. Lehenengo, entzalada onduko gube bai. Bai. Oliba. Gatza, eta bakostazu koiera da sardeska holan hau atarateko. Vale. Eta bakit zuri modena ospina gustatzen Ba, duzula. garden da, segun ze entzaladakin. Zure gatik einoteta. Ja, baina orden ez tozu inondo, oliba bota diozu lehenko, ni gatza botatzen dio, oso garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua hau dena, gero tripan nastu didata. Bai, baina horrein jentea, baina hori da nik estatu da, jentea ez ordina da lehenko gatza, ospina, gero ez da, bueno, bat, ni beti ite dugu, gatza, olioa eta ospina. Baina antza ez omen da hori egokiena. Bitua. Bai. Ikastera gatoz da. Bai, bueno. Ikasiko. Eta holan, behitu, entzalada aldamenian, Vale. eta gero bustitzeko nahi izan ez gero, zatzeki apurtxo bat. Eta hau beraiek ingo zuten, olako pita hogi batean hartu, atera, eta ero bota entzala pixkat eta saltza pixkat, ez? Guk eskuakin atara eta eskuakin egin gau. Hementxe, gure koftak. Listo, behitu, nahiko lan ingo nagoen. Justo estazu. Batatara. Vale. Zurtzako? Eskerrik asko. Da? Non gomendatzen diazu? Nik eskuakin gomendatzatzut. Kuminoa, nola da? Kuminoa da gauza bat? Pio bat, janitxo etzula. Baina, egitxe da, Baina pio. gero freskotasunakin, oso ondo joaten dela. Bai, Horan baina. puntu, aragi bolak itxeko modu desberdin bat, esan dugu. Eta ontsa haukau, entzala itxeko modu desberdin bat, bai? Bueno, ez da gurea, liejakoa dago. Eta gaurko bigarren errezeta eta denboraldi honetako laugarren errezetari Bai. helduz, gaur liejako entzalada prestatuko dizuet. Eta, bueno, osagaiak egizan, guk hemen entzalada bati botako genizkionak badaude gehienak, ez? Irugiarragian ez genioko botako, baina beste dana, gurina ere nik gehiagenuk erabiliko, baina nik uste dut hemen eiteko moduko entzalada bat izango zala. Bai, nik uste baiet. Ja, ez? Bueno, ezberdintasuna da hori. Bueno, leka batzu sartuko ditugula, lekaekin egin izan dugu hemen ingendu ni asko denboraldian baita sapoarekin eta tomatearekin da lekaekin entzalada bat, baina hori handaukazue, nahi eran ikusteko eta gaurkoa horrela joango da. Lekak zatitu, lapiko bat urez bete, gatza bota eta hau irakiten astean 3 minutuz bertan egosi. Urrotzetara atera eta gorde. Gurin pixka sartagin batean jarri eta bertan 3 giharra botako du xerrata moztuta. Gero, sartagin horretara patata pusketatan lekak gehitu, salteatu pixka bat, ospin txorrota bat bota eta hau lurruntzean sua itzali. Plater baten oinarrian ardi milia jarriko ditugu, endibiak lore moduan irikita eta gainean entzala bota ondoren olio txorrota batekin eta arrautza birrinduarekin apaindu eta zerbitzatu. Orduan, lekak hemen dauzkagu, ura, bero, gatza botako diot, eta ingo duna hori, galdarrestatu ingo ditu. 3 minutuko olako egostaldi motz bat emango diogu, pixkate kolorea gehiagi ez galtzeko. Sustua emon. Sustua baina pixkate, crunch puntu hori kenduko diegu, crunch puntu hori. Ez garai baten bezala, zerbitzatzen ziela. Oso ondo egosita. Gene. Eta guk etxean, hola pixkat, honek txikia dira, baina bestela, beti iten duena, gure etxean, amak eta beti izan duena, beti oroitzapena, askotan telebista aurrean ez neserita, lekak asko egoten direnean, horrela jarri, eta tak, erdi dimoztu. Netxean bebai. Eta ere, honek, handiak eta sakarra dienei, aldameneko ariak kentzea komene. Eta hori, hauek ingo dituna, 3 minutu, eta ero urrotzetara. Eta hemen ingo duna, gurinarekin 3 giharra salteatuko du, eta gero tipularekin, honi zaporea mateko, hau izango da arduraduna.
Entzalada ona, eta egia da gaur egun badagoela olako joera bat osasuntsu jatiakin eta errezeten ez dakitolan fusioan eta horrek erabat aldatu dau entxaladan mundua. Ez, gaur egun. Alatabe badauz klasiko batzuk inoiz ez diela modan pasako eta badiela herrialde bakoitzetako entxalada tipikoak eta gainera herrialdiei nortasuna ematen dotzienak. Eta hau da Liejako entxalada, berdako hizkuntzan Salad Liegoiz, pronunziatzen da Salad Liegoaz, ahoskatua, eta bada Belgikako entxalada, baina Liejako eskualdean dauka sorlekua. Berez, janleike plater bakar bezala, eta jaten da epel edo bero, eta, imaginatzen dut ze esate dutzu entxalada honek han jatianak, bazkenean, bero jaten dan entxalada da, ze iparraldean hotza iten dago. Eta bieko dago gorputza asetu, baina apurtxo bat berotu nahiz eta entxalada bat izen. Hor, ez, normalean, olako, ez dakit noizkoa da errezeta hau, baina oso zarra izango bazan, zentzua lekak ez daukate, ze lekak urte guztian ez dauzkazu, bai dauzkazu konserbako lekak hartzen bai duzu, hoiekin errezeta hau neguan eroin dezakezu, ez? Han, ez dakit, udazkenean ere lekak gurea behintzat ez dira dauten, hango oralde hortan gutxiago esango nukenik, baina hori da holan pixka saltatzen diana, errezeta hontatik, ez? Holan bertako izatea, ze bestela hori, baduka zentzua, hotza itenaren, irugiarra, patata, eta holakoak sartuta izatea, ez? Gurina imagineatzen nuen, ze inguru egiten gurina barra jaten dute, guka olibarekin salteatuko nuke, baina... Edo bere gantzien be. Ezer gabe, hori da. Irugiarrak be badauka. Eta zigorontxe, galdera bat zuretzako, imaginauz, esan dugu, herrialde bakoitzak badaukala bere entxalada tipikoa izango zana, ez? Adibidez, oindala gutxi, Joan San Urtean be hau geitxingotzut, apurtxo bat. Joan San Urtean lekakin be engauen nizako entxalada nizakoak be honek, lekak dara mazki. Euskal Herriko entxalada zen izango zen? Tomatia eta berakatza, barra. Edo letxuga eta tipuleta. Holan, txuretiakin eta jateko. Niretzako, sasoia izaten, da niri da, hori askotan izaten, zeintzu die udako altzorrak eta, Gernikako piperrak, eta nola ez, niretzako tomate ensala eder bat, horren modukorik udan, ez dau. Ez da, eta goxo. Behin, hemen txorienen, engauen oso entxalada goxue bai, holan, nik uste oso euskal nortasuna zaukana, tomatia, gero egaluzia freskua plantxan, hori goxua, eta gero piper berde batzuko lan, ibarrako piparrak bai, sartzen botzazu, bai kontxerban, bai freskuak holan frikituta, ospinolio eder batekin, barrura, nik uste hori dala holan, ondo errepresentatzen dozkuna, gaina koloria dauzka, ibarrako piparrak, tomatia eta egaluzia txuriska aldera. Tipuleta pixka bota jozu. Hori, tipuleta probatekin. Eta ez da ikurriña. Bai, baina, egia da, hemengoak, gure baratzara jutea da. Eta, napar zainzuri batzuk sartu alditu hor ere, lasai asko. Hau salteatuta, eta gehiago salte horik ez duen ez nahi egitea, eta ja nikua menibile gane esaten nola deitu alzaio, nola gerratean hor lehen lerroan egotea, hor gaudegu. Patatak hemen salteatu, eta hori ningo itxuguna, egia da, lekak, moztu ingo diogula, ez dute kosinatzen jarraituko, baina hemen gero bero pixkat hartuko dute, baina ez dira kosinatuko gehiago, ez? Orduan hemen, moztu ingo diogu egosketa, eta gero hemen ingo itxuguna da, epeldu, zua itzalduko dut, laizter, ospina botatzen dionez, ze ospin hori nahi dudana da, lurruntzea, pixkat. Eta politxa dana da, koloria, zelako koloria daukan, holan, berde honek. Asko egozta ditzuzunean, horrek lekak marroixkak eta egoten dienak. Ez di, bazatzak burura. Hor, badago truko bat, baina ez zazu erabili. Hemen, bikarbonatua botatzen badiozu egurro honi. Geratzen dira fosforito, lako ikusgarri, baina, bere, zan desan, propietate pila bat galdu iten dituela bikarbonatuarekin, orduan guna dituna, hau jatea aldala. Polit bai, baina aukeran nutrizionalki interesgarri direla.
Bueno, patatara bilidozun hontan, gure lagun arabarrak, han egongo die patata biltzen, ontxe iraian da urrian, jota fuego ibiltzen die, batzundako beranduegi, ze azkenean hemen goixan gauzenok, lehen hau jartze ditugu, ez? Normalian otxaian edo jarten die patatak, eta lehen hau jasatze ditugu, baina, bueno, araba aldien, apirila, maiatzian edo ereiken dituzte, orduan, usta apurtxo bat, lusatzen jakia. Arabarrak izan edo hemendik goraldekuak zuen familiako baserritako horturen batekuak, beti goxo. Eta errezeta pila bat enleikenak. Lehen, patatak gordetzen ziren, olako... Guri tejabanan beti. Tejabanan zer da, zabaixen, goixen. Gambarak. Antillatu bien, gambaran. Hori da, gambaretan. Baina, ontsa zeitzen da, sukaldeko armaixotan. Beti bilatzen da olako armaixo ilun bat eta normalen lehorra izaten dana, hor ondo kontserbatzeko, baina alatabe, sukaldeko armaixotan batzutan ataratzen diolan alien itxurako patatak, bosei erramunekin, da lusatzen die hor, baten bat sakonian azten bagatzu, igual usteltzeko arriskua badau, eta nigo goratzen az, txorina zinintzenian, nik mania baukatza, zubagitzu zendan. Nik patatak beti gutxi eroste ditut. Ez ditutolan sakuka erostan. Nire amak, lehen eroste dituen, 3-5 kilo. Nik eroste ditut gutxinaka, astian elabe biotenak, eta oskaiuan gordetza ditut. Lehen, esaten zan, hori txarra zala. Baina, azken ikerketa baten arabera, oskaiuan gordetzia, ez da txarra. Zigura, zigaten kritikatzen. Nik, a ber, guk sekule zitugulako, egia da gure txian, jatetxetan eta beti, egon izan dira, olako gela ilun batean ero, atal ilun batean, janaria gordetzen antokian, eta han, zien ez zeukaten, ez zuten denbora egizaten ez usteltzeko, ateatzeko ezer. Orduan jaten genituen, zeitu. Orduan, ontxe saltzeituzte, produktu batzuk ez ernamuintzeko patatak, eta benetan, eta hola, produktu kimikoren bat, ze hori ataratzen da, olako hormona bat ataratzen jakolako patatai, eta orduan, hori kentzeko botatzatzea olako produktu bat. Ez dakize puntuta daño hori osasuntxu izango dan. Aukeran, obezebez. Aukeran, obezebez, da, ernamuintzat badabe, garbitxu, eta berdin jaleik. Biteli, platerra handi bat, hau bukatu da, eta apaintzea besterik ezego falta. Sakona, ose? Ez, zapala. Zapala handi bat, handina aurkitzen dozuna. Azkenean, hemen daukago, mi ardiak, ero erderazko... Raziokoa. Kanonigoak. Ingo itxuguna da, jarriko itxu gure endibiak, horrela. Gero, endibiekin oso eratzen da baita, laranja pusketak, horako gazta urdin batekin, eta oliba olio txorrota bat, eta endibian mikastasuna, eta ero gazta urdina gehi gozoa laranjana da, izugarri gozoa gehatzen da. Hori, ni anaiari daztatu nien horreneko aldia. Endibia tipiko izaten zan olan rokefor gaztakin eta intxaurrakin. Intxaurra, kurskari puntua, baina laranja da hor, ematen dio puntazo bat, ikusgarria. Bau, hemen, gero, ardi mi. Eta lieja nola nataraten da? Lieja nola nataraten da? Bertu da, mesez. Egon berri nagoen, egon berri. Eta bestela, bai, hor beti da garantzi, bai. Ja, esto ez da zu konta unun ibilizaren udan da. Zatuko, esan nahi, no? Sardinian, eta garriko ditut errezetak, han pasta ezberdina daude, pila bat, arroza, pizzak ere jan ditu, noski, seme alaba ditu. Eta hango entzalada? Eta hango entzalada ez, han ura hartu behar zen, bero! Udaran bero egin du sardini, ala, ostra, eskerrak itxasua, bero, epela daola. Bueno, hau raziokoa da, ose? Hau lagun askontzago da. Elkarbonatzeko lan plat erdixen, da gero bakoitza bere bigarrena. Bueno, olio, hau, olioa aztiete botaten, baina nik olio gabe hau ezin dut onartu, eta arrautza. Arrautza, xeatua, laurdenetan, polilla hemen olako batean, laurdenetan ero izango zen, baina, bueno, hartu, eta jarriko digu. Hori jaiteko, bat, bi, hiru, lau, eta bost, eta sei, eta zazpi, eta sortzi. Dana jarriko izkiu. Lau lagunentzako, erdi bakotzan dako orduan. Hau janda,
afaririk ez da behar, hemen... Esan minotzunik, bigarren platera gero, baina... Ez. Ez da indik, Hemen baina patata jate juzu, gure etxeko baina patata, gaur egun leka patatak izango zienak, eta errezeta batean, eta naukazu, Ez esan, itxura ona ez daukala, gure Liejako entzaladak. Ba, entzalada eta leka patatak, 2x1. Bueno. Hau da. Vale, ba. Bi baten prezioan, Baina, emango ezta sardexka batek hartzeko dana? Ez da hartu behar dana, Patri, hartu irugiarra Eta... dana hartzia. Venga, patata esatitxo bat. Irugiarra bi. Patatak, suposatzen dut ikusi duzula, ikusita zaudela, Oso guztua. Hori, nik honi entzala ditu, bai, ostua dauka, azpia, mea. Bueno, ospin puntua bauka. Bai. Berez hori ematotza entzadan Baina, izena, nik leka patatei botaten diet ospin pixat etxien, Ja, nire etxean bebe botaten da. Oso nagatzen da. Igual guk asmatu dugu Liejako entzala. Bueno, lagunok, hau Liejako betiko errezeta da, eta bihar asteazkena dugun hontan jarraitzen dugu betiko errezetakin, eta horiek izango ditugu bihar errezeta tradizionalak txorienen. Beraz, ez daukazua itzakirik, ETV bat ez pizteko eguardi izan etorri gurekin, eta ikusiko huelkar. Muxo hundi bat. Biar arte.